Kaixo, ongitorri berriz ere Biriki podcast era, bigarren denboraldiko bigarren atalan gaude, eta gurekin daukagu gaur, alde batetik Iraide, Kaixo, eta gonbidatu berezi bat daukagu gaur, nor dago beta aurrekoen atzean? A ber, asmatu behar duzuen identitatea. Norbait pira egin duena igual? Egin duzu pira? Baliteke. Bagatzako zara? Bueno, bai, bagatza lasesarri. Lasesar. Gurekin egon zara lehenago? Bai. Nor da? Kitatela! Sorpresa! Aspaldiko nahiara, zure du. Bai, ondo, hemen bueltan nabi. Ondo, enteratu zarelako egingo dugula bigarren denboralia, Hori da. eta zara etorri lehengo kapituloan, kobarde. Bueno. Absoluta. Bueno, bueltan nabil, ja, así que bikain pasatuko dugu. Bai, gaurko gaia, Barakaldoko leku kutsunak. Ez dakit dakizuen, baina komentatu egin zen adimen artifiziala, klasifikatu zuela Barakaldo estatuko herririk itxusina bezala. Bai, ikusi. Egia da, bai, TikToken hartu zaidalako bideoa. Zer uste duzu? Gainera jarri zuten gurutzetako argazki bat, eta hori iruditzen zait, Bueno. vamos. Normala denez gero. Sí. Normala denez gero. Bueno, ez garaziko, mesedez? Ez garaziko. Zer uste duzue, adimen artifizialak egin duen titula horretaz? A ber, nire ustez da soilik adimen artifizialaren movida. Osa, baita jendeak esaten du asko, en plan, baraka superituzia da, edo, jo que sé, sare sozialetan, top lugares más feos de Euskal Herria. Eta Barakaldo. Top hartzen du. bat, Barakaldo. Top Kaka. bat, A iruditzen ber, a ber. Tipiko bideo ateratzen dela igual, koba bat edo Minecrafteko el underground, pero eta jartzen du Bai, Barakaldo. bai, total. Vale, aldatuko dugu hori. Nos tenemos que mojar. Bai, Zeuentzako, zein da Euskal Herriko herririk itxusina Barakaldo baldin ez bada? bai. Egin top 3. Ez, zeuei galdetzen dizuet. Guri. Claro, Barakaldo Itxusiena. ez bada, eta aldatu behar badugu lehenengo postu horretatik, zein da zeuentzako Euskal Herriko herririk itxusiena. Claro, Barakaldo ez, baina zein Barakaldo jartzen ez da, dugu. Zein jartzen ber, dugu. bueno, Ni badauzkat zein jarri. hautagaiak. A ber, zuretzat zeintzuk dira. Ez que, Nik esango dut. venga, Eibar. Eibar, Buah, mitik. bai, Mitik, bai. bai. Nini Eibar esango nuke baita. Bai, nik baita, Nik baita, Eibar. Eibarfobia. Eibarfobia. Bai. Norbait badago ikusten kasualitatez Eibarrekoa dena eta bere postura defendatu nahi baldin badu, gonbidatu gaitzala Eibarrera bultatxo bat ematera, eta bidaltzen dugu gure kaleko jende hori, elkarrizketa bat egiteko, ea, Barakaldo baina itxusio gauden, Eibar Bai. ala ez. Ke ba. Nire ustez ez, Osea, bada itxusio Barakaldo? A ber, Eibar A ber, gehiago, a ber. nire ustez. Ez dut ez esango, baina bueno, pixka bat igual. Komentatu duzuena, aipatzen da, eta kanpoko ikuskera Barakaldorekiko, beti izaten da itxusia dela. Bai, como Beti. Baina gisa. bakarrik Barakaldo. Marronera... Eskerraldea, En plan, edo arriskutsua, incluso, en plan, Arriskutsua. asaz barakatik, y te sacan la navaja edalako zerbait. eta- Baina, a ber, Gezurra gutxa. fama hori nondik A ber. datorrela uste duzu, Ba. Ez dakit, Ni badauzkat Ze orokorrean teoriak. eskerraldea baita adibidez Sestao. Sestao, Sestao hori bai. buruz asko esaten da hori, Esan Edo duenaren incluso en bideoena, carterri buruz, que confirmen los astoa, baina... Menudo biz. Ni ez nahi sartzen horretan, Baina eske ikusi ditut milaka bideo de estos de Barakaldo, Sestao, no sé Bai. qué, eta argazki itxusi batzuk, a ber, Bai. ez da inbesterako. Zaituko gara orduan, gaur Barakaldo defendatzen pizka Bai. bat, Hori da. baldin bada ere. Horregatik ekarri ditugu gure Barakaldoko leku kutunenen top, leku batzuk. Nik Bai. egingo du top 3 bat. Ostras, hiru leku daukazu. Ne, beste ez. Bale, venga, hasiko gara. Zeu badaukazu Venga. baten bat baitan. Bai, asmatu non. Auzo bat. Gurutzeta. Gurutze. Mitik. Venga, zaitez zeu, gaiago euskazu eta goaz txandaka. Venga, bai. Zein da zeuretzako Barakaldoko lekurik kutsunena? Bale, azteko, eta badakit enaztela auzo honetakoa, baina nire ustez Barakaldoko auzo hoberena San Vicente da, bale? ¿Os estáis mintiendo? ¿En un pantanal? Orduan,
nire leku kutunena da San Vicenteko Eliza. Baina, Ui, katolika de repente baiara. Amen! Barakaldoko, bai, eske jo, nekien. maite dut igande guztietan, ara jutea. Nabaritzen da zoaz, saltzan. igandetan ez dago mesa San Vicentenen. Hasta azkenetan. Bueno, Aztartetan. nik antolatzen dut nire mesa. A ber, eske azkenean San Vicenteko plaza hori irudikatzen duzu, ez da? Bai, San Vicenteko Irudikatzen duzu. Eliza aurreko plaza Bai, hori. hori da. Ez dakit, beti kuadrillagaz geratzen gara han, eta da como egoteko spot nahiko lasaia, holan, mola. Bai. Eta gainera, hortik gertu, bigarren lekua gaztetzea da. Eta gaztetzea ez da kasi ezaguna, Barakan. Osea, bai, Barakaldo gaztetzea du. Eta ikusgarritasuna eman behar zaio, nire ustez. Eta zuretzako leku kutsuna da, zergatik. Ba, jo, azkenean, nire ustez, herri guztietan gaztetze bat behar da, ze azkenean, pues, gaztetzeetan kultura sustatzen da, antolakuntza, gaztaz antolakuntza batez ere, eta jo, oso beharrezkoa da hori izatea herrietan. Egia da, Barakaldon ez dela esan dudan moduan oso ezaguna, baina egiten dira gauzak. Bai. Vale. Eta zure hirugarren leku kutsunena? Ni hirugarren leku kutsuna da. A ber, bi dira, baina biak tabernak dira. Taberna bate, taberna, bi tabernen terrazak, bale? Terrazak, espesuki. Bai, Ez barruko partea. Barruko partea ez, terraza. Claro, kartetan jolasteko terraza. Especificamente. Vale, da, baita San Vicenten. Bueno, promo, hashtag promo, Hashtag- hashtag publi, I love San Vicente. gero kentzen digutela, bai, eso esate, break txiki bat. Influencerrei jartzen ez baldin badute hashtag publi, Bai, egia da. izuna jartzen diete, Bai, egia da. Así que, Erduan kobratuko dugu, hashtag publi, eta Venga, vale. Hashtag Publi San Vicente. Vale, da, edo Atari tabernaren terraza, supermitika, edo Gotzone taberna. Osea, gazteri guztia doa Gotzone tabernetan, jo que se ostira arratzaldez, mundu guztia topatuko dozuan. beitu. Ez nahi sartuko, Barkatu, Gotzone edo Elora. ez nahi sartuko ez que, unpopular opinion handia da, baina eman behar diozu buelta bat, eta galdetu. Zeure, bigarren leku kutsunean, gaztetzean, Gotzoneren inguruan, tabernaren inguruan. Hor utzi. Wow. Hor utzi zagian, kentzen da zure postutik. Jakin ezazu. Eta hor utziko dugu. Vale. Galdetu, informatu, eta hitz egin benetan dinot. Vale, Ez dut esan naiz, ez dakit zehazki, baina, Benetan, bai, galdetu. Vale. Galdetu horren inguruan. Enekien. Galdetu. Baina egia da, jende asko doala, han, Mhm. gazteria bat ez deri. Eta, barkatu ez, zure partera pasa horretik, zergatuko aukeratu duzu taberna bat leku kutsun baten moduan. Ez da Barakaldoren bereizgarria dinot. Ze tabernak badaude ere Eibarren. Ja. A ber, ez dakit, azkenan mundu guztia elkartzen da han, eta da como leku mitiko. Haian nire kutunena ez da, nire kutunena esango nuke, Zanbiko Eliza aurreko plaza, ez Eliza. Baina, bai, horregatik. Konsumismo. Hashtag sistemat Bai. harrapatuta. Bai, tota. Oh, tal. Bai, porque gaur egun zaila da aizialia egitea kontsumitu gabe, hori egia da. Bai. Horregatik gaztetzeak beharrezkoak dira, herri guztiek. Bigarren lekua. Bai, edo lehenengoa. Zeure topa, Barakaldo eman behar gaztetzea. diozu buelta bat. Makala bi geratu iztenarekin. Bai, zabaldu behar dugu. Barakaldon gaztetzea dago. Eta zeu iraiden, zeure lekurik kutsurena? Ba, nik uste dut nire hortua. Ai ba, ez neki, badauka sortu bat? Bai, Non? hombre. Non izango... A ber, bale, ya está. Baina gurutzeta auzo handi bat da, zein baina, parte, bueno, ez daukazu ospital aurreko plazan. Ez, gurutzeta, azten zara, bueno, basatzu gurutzeta, Bai. ba, hortik daukat. Eta, bueno, zonalde hori, gero apuko, eta Bai. hori da nire gustokoena. Bai. Gutxi esaten da, baina Barakaldoko ditu mendi parte nahikotxo. Bai. Jendea geratzen da bakarrik metro inguruko lekuekin edo bek edo horrelakoekin, baina nahiko mendi asko daukagu. Ba, bai. Osan, badaude metro karratu asko. Bai, abe zintzuk dira. Sasiburu, Sasiburu, Argalario, Apuko, Peñas Blancas, Hori Barakaldo baita. Goronillo, Bai. eta, bueno,
Da, gehiago dira, ez dakit izenak, Goronillo oso erraza igotzeko eta oso bizta honak dauzka. Barakaldoko oso bizta honak Ez dauzka. naiz joan. Ez ara joan, Ez que txango bat egin behar duzu. bai. Iraiberekin. Venga, birikitzango. Edo, gurutzetan badago menditalde bat, Ah. apuntatu alzarete, deitu, spam. @puko menditaldea. Oh. Ba, gonbidatu beharko genuke norbait. Horko Bai, norbait. ez. Ezagutzeko Barakaldoko mendiak. Ze, ni gogoratzen naiz, pandemia garaian ateratzen ginenen ordu bat edo 2 ordu zela esprimitzeko, ezagutu nituen Barakaldoko mendia asko, ze ezin ginen irten herritik. Eta ideia ona da, hori. Agian gonbidatu behar dugu menditaldeko norbait. Euskaraz bai. dakiena. Egin olge. Egiteko top Barakaldoko mendiak. Bai, Ona hori. Ona da, Ez que beti ideia onak. Nire partez beti ideia onak. Eta Ja. zure leku kutsuena. Beitu, ni pentsatzen egon naiz, eta ez dakit komentatuko dudan, zein den nire Barakaldoko lekurik kutsunena. Zer niretzako bakea bilatzen dudan leku bat da, lasai nagoen leku bat, eta ez duna jende jotea. Wow, spot sekreto, zuretzat gueleko Ez da sekretua, ez da sekretua, ni mucho menos, baina ez doa jende asko. Eta oso ondo ikusten da, eguzkia jartzen denean, urako aldian, Barakaldo ikusten da, eta eguzkia sartzea oso ona dauka lekua. Izaiztango gurutzetatik lan igotzen. Ez. Ez. Eta orduan, ez dakit komentatuko dudan, ala ez. Venga, bai, aitzo. Bueno, komentatzen dutenean, peina badakizue joan leku horretara. Leku. Mesedez. Ez, baina, komentatuko dut zein den, niretzako, Venga, ba. badakizue errontegiko hurbiltegien behan dagoen parkea edo malda hori, Vale, bai. hor. Ah, vale, da egola como menditxo bat. Bai, maldatxo bat da. Bai, eskolat. Jo, edo bestela altutun. Ja, baina pasatu behar dut autopista. Bueno. Jagia da. Baina hor oso ondo, uda garaian, Bai, eguzkia aurretik sartzen da, Bai. oso leku polita polita da. Bai, eta gainera gereizpea dago, eta horren jarri dituzte bankuak. Se está gentrificando, eta ez gustatzen, nire leku berezia da. Nire leku berezia da, bai, baina horrelako lekuak batzuetan, ez dira hain ezagunak, zure baratza dagoen lekua baita, zurea oso saiakera ona egin duzu, eskerrik asko saiatzagatik. Eta onaino, ezta? Eta oraino, eskerrik asko. Ez, baina... Santage datorrenean jende pilo bat daten da. Claro. Bakarrik horretaraino, Osea, eta egun horretan, eta kitxo. Bestela, igual beste egunen baten, ez dago deusez. Osea. Eta horregatik aukeratu duzu, lasi zaudelako, zeure baratzan. Bai. Claro, nos ha jodido. Eta ni esaten dizuet nirea, guztiak etortzeko orain. Eta zurera ezin gara joan. Ez que, claro, pribatua da. Horrek ez du balio. Claro. Bueno, eta gero, Baraka barruan baita dago botanikoa, oso mitiko eta nire ustez, jendea ez doa inbeste, eta polita da. Nor ez da joan eskolarekin txango, Botanikora? Bai, Baina, hostia, joan da botanikora. A ber, bai, joan bai, oza, egon izana bai, baina gero jutea holande normal, en plan, bueno, goaz botanikoa. Ni, eta bat irakurtzera. Baina zuza, holan mutile... A ver, Holan, Zebien. a ver. bai, nola da hitzau? Nola da, bai. Hartu zure denbora. Mutil holan aestetik berezia, holan, gustoko duena irakurtza holan Barakaldoko botanikoan. Holan, tobaia botatata. Ulertzen duzu. Ulertu nahi zaitut, baina... Bueno. Ez dakit zer komentatu, Lekuz kanpo utzi nauzu momentu honetan. Estetik? Iruditzen zaizu ni estetik noizela? Bueno, a ber, norbait juten dena, irakurtzera holan botanikora edo mendira eta hori, oso estetik ez da. Bai. Mendira irakurtzera. Bai. Bai, nire Edo- naiz baita. Batzutan bai. Ikusten. Baina noa leku horietara bakarrik egoteko. Jendeak kokotaino naukalako. Claro, eta jendea ez da botanikora kasi juten. Bai, Ez da? zuzoaz botanikora. Oso gutxi. Orduan nola dakizu ez dagoela jendea botanikoan? Pues porque juten azten bakoitzean, Baina ez dago sartzen kasi zara. jendia. Eta nire lagunak, bai, eta nire Edo lagunak kanpotik, juten dira claro. batzutan, eta, osea, hori oso leku lasaia da. A ber, lehen, baliteke lehen, 2021 batean edo, baliteke. Nor kontatu dizu hori? Ez dut oroitzen. Naiz oroitzen.
baliteke, holan, garai horretan, botelloiak oso ospetsuak izatea botanikoan. Edo ez. Edo ez. Edo bai, edo ez. Bai, Bueno, osea, ez dakigu. surprise. Ez gaude ziur, uste dugu. Ez da? Uste duzu. Uste hori. Uste duzu. Ez nago honetan, bale. Uste dut, garai horretan, oso diko azala, holan, gazteria, botilloak itean eta alkartzean, baina, bueno, azkenean, COVID garaia, eta holan ezin zinen asko atera zure herritik. Bueno, hemen irabazten dugu gurutzetakok, ordu bat edo bi azelean atera, gu jaten ginen hortik. Claro, mendira. Aja. Claro, Zuek mentira. Hemen barakaldu. Ba, ez nio nintzen Privilegiatuak. mendira baita. Santagaraino ego nintzen egun baten. Tamen te digo, horrela, Sí, denbora Claro, zen. ordu etegia. Denbora Ja, jaten da. zen. Ordoni hortutik pasa zara. Ez que ez dakit non dagoen, ez diguzu esaten non dagoen zure lokalizazioa. Ez dut esango ea jendea etortzeko horrela egoteko, baina bueno. Zer landatzen duzu? Bueno. Momento bricomania A ver. del coletas. Ezagutzen duzu bricomaniako Ni ez naiz coletas? asko joaten, nire familia dago gehiago zen, bueno, sin más. Ez naiz asko pasatzen nahi zenean bai lan egiten dudala, bueno, denetarik ditugu, bale? Aha. Eta, zuek uste duzue, holan orokorrean Barakaldo leku seguru bat dela. Eske, niño, ze justo aipatu dugu lehen, hasi gara estaten, Barakaldo ikusten dutela holan leku super grisa eta pues hori, eta batzutan diote, pues ez dela como leku segurua edo lapurtuko dizutela, justo Barakaldo sartuko zaila eta lapurtuko dizutela. Guztia, ze uste duzue? Baina horiek aurreritziak dira, Claro. Ze eske, azkenean, igual, Bilbora jaten basa da edo beste leku batera daukatela super, ze leku ederra, hau da, leku bikaina, zete zer gertatuko, eta justo hor gertatzen dira gauzak. Eske, Bai. aurreritziak dira. Eta zu gehitzuz? Ni zer nahi duzu esatea, nire iritzia, ala. Ez que gustatuko litzetak esatea, ez dela leku seguru jende gehiago zetortzeko. Eta bakarrik egoteko. Bueno, Barakaldo ez da justo... Botanikoa leku oso txarra da, komentatu den alen super insegurua bat ere, a punta de navaja batzuta. Ez. A ber, bromak kenduta, nik ez dut segurtasun falta sentitu Barakaldon orokorrean. Baina nik uste leku guztietan dagoela segurtasuna eta Bai. segurtasun falta. Badago kapitulo bat, un gag de los Simpsonak bai? Osea, ezagutzen... Bai, ezagutu bai, baina ez Baina, dut kontsumitzen, ez. Mis panas millennials. Badago... Badago kapitulo bat Simpsonen, esaten dute, la mafia no descansa, eta gero dago un paneo, daudela ondartzen mafiakoak jolasten a voleibol. Es muy divertido. Eta justo honetarako doa perfectísimo. Piskat boomer, Piskat O sea, es millennial, o sea, boomer directamente. ez dakit. Zuk ezagutzen duzu esaldi hori. Ez da saldi bat, ziek bai, Aipu bai, kanpokoek bai, eta etxekoek mesez komentatu, nire referentzia ulertu baldin baduzue. Nik uste dut oso argia izan dela. Baina ez duzuelako ikusten, Baina segurtasunaren kontua zuk zer uste duzu segurtasunaz? Bai, nik berdina, osea, nire ustez leku guztietan egon zaitezke agian seguruago edo esain seguru. Baina, bueno, justo azken boladan egia da, Barakaldon gertatu direla gauzak, ez dakit berrietan ikusi baduzue, baina adibidez, ez dakit duela zenbat, tiro egin zute, poliziak egin zuen tiro gizton baten kontra, hemen bertan, Bai. eta, bueno, ez dut horitzen zergatik. Ez nuen irakurri egia zen. Eta gero, baita, Zamalanda uruan zonaldetik, emakume bat mehatzatu zuten, lapurtzeko, baita, irakurri nun, baina, bueno, justo azken bolan hori gertatu da. Irakurri duzu, baina ez duzu komentatzen pizka bat sensazionalismo, Bai, nire ustez, bai. Ez, zuk ekartzen dizuna sensazional. Eta tirokatu zuten, baina ez dut irakurri, eta pertsona bat, baina... Ez que ja, gehiagei busti naiz, esan da, nire ustez, 2021 batean, pues, botanikoa gertatzen zena, osea...
Eta orain, ez. Ez dakit. Claro, ez da nire pasatzen. ustez- Orain ez da pasatzen, karo, A karo. ver, Orain ez da joaten. Lehen igual bai, orain ez. claro, orain ja atera gaitezke ordu bete baino gehiago kalera. Orduan, pues botanikoan geratu da isolatuta. Hobeto. Hobeto, bueno, zu joten zara irakurtzera, Bai. orduan, konpainia egiten diozu hango atei eta Eta Ez, ez. arrainak zeuden. bai, arreinak eta ateak. Ba, nik ez ditut inoiz ikusi. Bani baten bat, baina... Osea, eta gogoratzen naiz txikitan, joaten ginera, txangora hor, Ba, arrainak ikustera, eta ez zegoen Ba, Ez eman kolpeak ze soinuko jendea dago, osea, bueno, bai, SMR. Eske, imaginatu, txikia izatean eta esaten ditula, boa, hemen arrainak daude, eta zu ilusi handiarekin. Boa, Bai, arrainak eta ikusiko ditut. ogia eramatea arrainei Bai, botatzeko. eta gero, ez dituzu aurkitzen arrainak. Ez da Osea, E- zer e- gertatu da botanikoko arrainekin. Mesedez. Non Jo- zaudet? joan izan bazina gehiago, kontuetuko zinatekeen, ura kendu zutela, garbitu zutela, jarri zituztela filtro berriak, eta ura ateratzearekin batera atera zituzten Jo, arrainak. baina ez bat dakizuzu botanikoen ingurun. Zenbatak izu zure Osea, iriaren mira, inguruan bai, aiara, bai, ze osea, uste dut susta- daudela. Elizan, Atarin, zein gaztetxe, ta, la ber, triangular. Zure top bat leku gustukoena botanikoa. Ez, Hau da. komentatu dut errontegiko malda hori. Nik, hori bi. Ez, hori da bat, niretzako, ez bai, noa bai, asko, urrun geratzen zaidalako. Gehiago noa botanikora. Claro, Baina, ez da nire leku kutxunena. vale. Eta zer gertatu da ateekin? Ateak bueltatu dira. Bultatu dira. Oie, momento, biologia, ornitologia, hau ez dakit nire importatzen zaion, uste dute inori ere ez. Nahi baduzu ornitologia eta biologia satitzo bat egitea, hortxe. Komentatu. Ez dakit nola goazen denboraz, egin bara ditugulako jolasak. Bai, Ze komentatu genuen horrek atalan, ez zinela egon, nahi genuela proposatu gauza berriak bigarren denboraldirako, eta atera ziren gonbidatu berriak, Jolasak. kalinkesta bat atera zen, vale. eta Sosketak ere. sosketak, iraiek ekarriko zitula gauzak sosketatzeko. Vale. Gure artean, ez, claro. Gure artean, bai, gure artean, claro. gure artean. Boligrafoa. Claro, sustatzeko komentarioak, ez da ez duzu ekasi komentatzen, peña. Hortaz, ekarri dugu jolas bat. Gaurkorako jolas bat. Dela, Bizkor. bizkor, Miluzeren antzekoa ez, edo Holako zeo zer. holako zeo zer. ze dira Uste du. galdera batzuk. Galdera askarrak egiteko. Eta erantzun behar dira. Venga, Venga. Aztan zara zu, Venga, hasiko naiz ni bai. nahi baduzue komentatu komentarioetan, iruzkinetan, ea zenbat asmatzen dituzuen, Bai. eta gero nahieran gonbidatzen zaituzte gaztetxera edo gotxonera zebait arte. Bai, Bueno, gotzoinera ja. galdeteten formatu. Bueno, Venga. gaztetxera. Venga, Ze- azten naiz, eh? Biok elkarrekin goaz taldeka? Venga, eta esaten duena lehenengo. Guztio, no? Lehenengo esaten duenak, venga. Venga, ba. Venga. Bat, ingelesez dik hitzak txitxarroa esan nahi du. Egia ala gezurra? Gezurra. Gezurra. Egia. Egia. Dik, D-I-C-K. A ber, Baina- bizkor. No, esto, A ver, bizkor no. Bai. D-I-C-K txitxarro? Bai, beste gauza bai, beste beste gauza gauza bat bat da, baita. Bueno, Beste gauza bat baita. hemen hori jartzen du. Idiomas, querida. Pues bueno, Nondik atera dituzue karta hauek gautz hartu dago? A ver. Bueno, venga, ba. Miluste. hau bizkor da, eta egiten ari Edo- gara, geldi, mantxo. Egiten ari gara nahi dugun moduan. Venga, Horretarako lengua. dela gure jolasa. A ber, hemen pikiak ez, eh? Venga. Bueno, edo bai. Venga, Hasi behar dela. Next. Dik. Bi, Charles Dickensi ospea nork eman zion, Oliver Twistek ala Oliver Stallonek. Twistek. Lehenengoa. Bai. Estalonek. Hiru, euskaraz irakur daiteken bere eleberria. Garailatzak ala nola aldatzen diren gauzak, kamarada. Lehenengoa. Garailatzak. Bai. Bai, famatuagoa da. Lau, 12 urterekin lanean hasi behar izan zuen. Egia ala gezurra? Egian. Baina nor. Bai. Beti Dick Vale, jaunaren inguruan. Ah, nor baita, bale. Dick jaun, ez, Dickens. Venga, Dickens. bost, bizkor. Zorrak ez ordentzagatik bere familia kartela ezagutu zuen. Egia ala gezurra? Egian. Bai. Bestea. Charles Dickens Portsmouthen jaio zen. Egia ala gezurra? Bezurran. Egia. Bi. Dickensen novela ospetsu baten izenburua, Copperfield, baina izena David. oso ongi. Buah. Es que si no sabéis quién es Che, como... Hau, sarragoa da, nola jakingo duzue. Jo, claro, Norden nola Charles jakingo Dickens. dugu. Nola jakingo duzue. O sea, Cher ja galduta gaude. Hori tampa da, orduan.
Hori da kultura unibertsala. Venga, jarraitu. Hurrengoa, izen bereko ospetsu bat bada. Izen? Izen bereko ospetsu bat bada. Zer da, magoa ala dentista? Dickens jauna? Bai. Izen berekoa? Magoa. Bai, egia. Bere nobelak zatika argitaratzen ziren. Gehienak hilabetero, egia? Egia. Eta azkena, hilabetero argitaratzen denari nola ditzen zaio? Hilabetero? Hilabetero? Ilekoa? Ez. Hilabetero? Ez nire. A ver, pentsatu pizka bat. Hilabetero argitaratzen dena. Hilerokoa? A ver. Pentsatu, Hilabet... Ez duzue irakurtzen. Ilargitarekoa. Bueno, ni ez naiz jartzen intzulit ez duzuelako ezagutzen txer, Osea, Baina, konpasio pizka bat. A ver. Bai, revista, ez da? No, hilabetero. Ez duzu irakurtzen, eske esaten badut, asmatuko dut. Esan. Ez que egunkaria da egunero, egunkaria. Vale, baina... Hilabetekaria? Bai! Bueno, @euskaltzaindia azaldu... Bai. Errurik ez Jartzen du bota. baita Dick Chicharro, quiero decir. Bai, begira? Bai. Badakizu zeri buruz ari garen iraide. Bai, noski. A ver, idioma askerida, baina, zeo zer, ulertzen dut ingeles. No. Argitza erren, dinot, para que entres en la broma colectiva. Bastatzen naute, gurutzetafobia... Nahi erazu bat dauzkaz. Edadismoa. Edadismoa niri. Hartu fitxa bat eta goaz urrengora. Venga. A ber, Grezia bat edo Grezia bi? Bat. Vale. Ordenean. Jo, oso errestak dira hauek, Zein da Greziako hiriburua? Atenas. Vale. Grezian joko ezagun eta garrantzitsu batzuk asmatu zituzten. Joko Zeintzuk? olimpiarrak. Bai. Olimpikoak. Amaitzen usten, es no válida, Como en pasapalabra. Non bizi zen Zeus bere jainkoekin batera, kursalen ala Olimpon? Olimpoak. Ojalá kursalen. Olimpon. Ikusi duzue Kaos telesaia. Ez. Honi buruz hitz egiten du Grezia eta bueno. Aintzineko Bai, Grezia. arkaikoa, esango nuen, helenistikoa. mitologia. Ez komentatu mitoaroa. Vale. Nori izan zen Sokratesen ikasle, Pluto ala Platon? Platon. Imaginatzen Pluto. Guau. Wow. Filosofeatzen. Wow. Akropolisa ia dena marmol zuriz eginda dago, egia ala gezurra. Egia. Egia. Baina polikromatuta zegoen. Hori, komentatu behar da. Maia, esaiok. Horregatik... Atenas bi? Egiten dut nek Atenas bi, zeuek erantzuteko. Venga, ba. Baina Grezia. ikusi ditute erantzunak. Denak? Lehenengoa bai. Bueno, Venga, lehenengoaz ba. erantzun. Europako batasuneko kide da Grezia, egia ala gezurra. Osea, 50-50, Egia. Egia, bai, bigarrena, Greziako abeslari ospetsu eta ezaguna Aristoteles Onassis ala Demi Russo. Aristoteles onasi. Venga, hori. Filosofía, Aristóteles, venga. Abeslaria! Yo qué sé, pues Aristóteles... O sea, Ostras. a ver, bada filosofoa, badakigu. Demi bai, Russo, bai. venga, iru. Ba, Nola hori. izena Greziako Akropolisak. Panteoia ala Esternoia. Panteoia. Baina da paternoia, ez panteoia. Panteoia da erromakoa. Efectivamente, gaizki irakurri dut. Jo. Zekrak. Zena, jakiteko... Historia pixka bat. Historia amar bat. Historia pixka bat, mesedez. Nor da Greziako jainkorik handi eta boteretsuena. Zeus. Bai, eta azkena Odisea eta Iliada idatzi zituen Homerok ala Quinterok. Homero. Oso ondo... Gaindituta, erronka, egin dugu geldi-geldi, mantxo-mantxo, gaizki-gaizki, egin dugu dena. Ba, honekin agurtuko gara, baina lehenago gu bagoaz, baina kaleko inkeste galdetegiekin utziko zaituztegu, Bai. Javi eta konpainia da bilortik, jakiteko ea zeintzuk diren haien lekurik kutsunenak. Seguro, gotxon eta berna, eta... Horta, Galdetuko dut. A ver, galdetu. Investigoko dut. Gu, urrengo atalean ikusten gara, hori komentatu, jolasen bat, Bai, zuen leku kutsunenak. Hori. Ea Eibar edo Barakaldo itzusia baden. hori egin garrantzitsuen. Ea gurutzeta, barakaldo ez de... Hori ez da gaia. Bueno, nire ustez kriston ez da hori hemen, birikin, Bueno, hemen eta inorezu argitzea. horri buruz hitz egiten. Agurtuko gara okerrera jon horretik, musutxu bat, agur! Agur.